Beldurrak beti egongo dira gizakiaren bizitzan. Haurren bizitzan, evolutiboa da. Bizitzan erronkak ditugu, zailtasunak, aurre egin behar diegu zenbait egoera zailei, eta hoien aurrean inseguru sentitzen gara. Baina interesatzen zaiguna da beldurren intensidadea. Intensidade hori handiegia baldin bada, gerta daiteke blokeatzea norberaren baliabideak, bizitzeko baliabideak. Pixkat horretaz hitz egingo dugu, saiatuko gara ulertzen beldurrak, nondik datozen beldurrak, eta batez ere zenolako erantzunak eman ditzakegun, zenolako eskuhartzeak egin ditzakegun aurrengan beldur horiek gutxitzeko, murrizteko, edo, hobeto esan da, nola lagundu aurre garatzen baliabide egokiak aurre egiteko, bizitzari aurre egiteko zailtasunei, eta beraiek ere kudeatzeko beraien beldurrak, emozioak, sentimenduak. Noski aurren beldurrak oso lotuta daudela helduok ditugun beldurrakin, eta baita eskolan ditugun beldurrakin ere. Guzti horretaz hitz egingo dugu, eta nik espero dut zuek ere partekatzea gurekin bizi izan dituzuen beldurrak, zuen aurren beldurrak, zuen inguruan ikusi dituzuen beldurrak, eta denon artean saiatuko gara zentzu ematen horri, batez ere ulertzeko eta laguntzeko aurre egiten beldur horiei. Eskerrik asko, laster arte.